igande goizean jokatu ziren 2011ko Hondartza txapelketako finalak. Guztira, 8 maila ezberdinetako 8 partidu jokatu ziren. Eguraldia lagun izan zen igande goizean Zarauzko Hondartzan eta jendetza bildu zen bertan. Lehenengo partida, 6. mailako alebin mutilek jokatu zuten. Ez dute esango taldea Iturzaetaren aurka neurtu zen. Partida honetan Garaie, Iturzaeta taldea izan zen 1-2 emaitzarekin. Ondoren, 5. mailako mutilen txanda izan zen. Bertan, Lasaia ikastetxeko ikasleak Orokietakoen aurka neurtu ziren hondar gainean. Garaie, Lasaia ikastetxeko gaztetxoak izan ziren 4-1 emaitzarekin. Neskatan aldiz, 6. mailako Aiarrak Oriotarren aurka neurtu ziren. Aiarrak irabazi zuten lehia 5-3 emaitzarekin. 5. mailakotan aldiz, Oriotarrak Txupatxusak taldearen aurka neurtu ziren partida estu batean. Partidu hau, lehia bizian jokatu zuten neskek eta azkenean penaltietara jokatu behar izan zuten garaipena. Azkenean Garaie zarauztarrak izan ziren. Senior mailan, 4 partidu jokatu ziren guztira. Nesken ligan, Xisario Galerna taldea Aranola Leioaken aurka neurtu ziren. Aranola taldeak diferentzia handiarekin irabazi zion Xisario Galerna taldeari. Izan ere, 0-7 emaitzarekin amaitu baitzuten. Neskatan baita ere, baina 7. Emilio Olazabal Kopa txapelketan, Kiribil estilistak taldea Zubiondo erretegiaren aurka jokatu ziren. Zubiondo taldea izan zen Garaie 0-2 markagailuarekin. Senior mutiletan, Marmol Malekon taldea Asti Pinturaken aurka jokatu zen. Partida berdinketarekin amaitu zutenez, penaltietara jokatu behar izan zuten garaipena. Azkenean eta penaltietan ere lehia estu-estuan ibili ondoren, Asti Pinturak izan zen Garaia. Azkenik mutiletan, baina 17. Juan Iragarai kopan, Kirkila jatetxea Arrano talderen aurka neurtu zen. Kirkila jatetxea taldeak irabazi zuen norgehiagoka 2-1 markagailuarekin. Sari banaketan, Zarauzko alkatea eta zinegotziez gain, Errealeko jokalari diren De la Bella eta Llorente ere izan ziren. Gainera, futbol jokalari profesionalak izandako Imanol Alguazil, Lasa eta Estaniz Argote ere sariak banatzen aritu ziren Zarauzko 77. Hondartzako futbol txapelketan.